मन धड़काए बदरवा मन धड़काए बदरवा मन धड़काए बदरवा Ongi etorri, Katmandu hirian gaude, Nepal herrialdeko hiriburuan. Mendizale euskaldun askorentzat oso geltoki ezaguna da, haien gorako bidean Himalaiarantz. Baina Nepalgo milaka haur eta emakume gazteentzat ordea, hemen beherako bidean gaude. Urtero, mafiek engainatu eta bahituta, 14.000 inguru Indialdera eramaten dituztelako, burdeletan prostituitzera edota sasi esklabo modura lan egitera. Pertsonen salerosketa, bai horixe, euskaldun ugari, esan bezala, mendigiro garbienaren bila etorri ohi diren goreneko paradisuan, Nepal. Eta non dago zure aizpa edo zure bizilaguna? Ba, ez dakit, Indiara juntzan, eta duela 3 edo 4 urte ez dakigu ezer beretaz. Beldurgarriena iruditzen zaidana da, mafiak ez direla imaginatzen ditugun mafien modukoak, baizik eta depredadoreak edonon daudela. Familietan, senitartekoen artean, lankideen artean. Hori da. Ba, igualen agertuko da baten bat, izeban bat, sari polit batekin. Esan ez bira, ni Indian bizi naiz, eta begira zondo juntzaidan bizitza. Etorri gurekin lanera, etorri ara lanera. Eta horrek ematen du beldurra, ez? Ez direla mafiak hor misil batekin, oskopeta batekin juten direnak. Da, igual ezagutzen ez du norbait ere edo bizilagun bat. 7 seme alaba balin badaukazu eta tipo bat, guain ez daki zenbat, baino lehen, 20.000 rupia $200 jendea saldu zen. Bixou, zergatik Nepalen, zer kerrazten du pertsonen trafikoa hain zabalduta egotea herrialde honetan? Emakumeek ez dute hezkuntzarik jaso, ez zaie lan egin eta beren irabaziak izaten utzi. Etxeko lanetan ibiltzea baino ez zaie utzi. Emakumeak ez daude ahaldunduta eta hain handi baten horregatik emakumeak gehiegikerien biktima dira, objektu bezala saldu eta erosi egiten dira. Hori dela eta gizon eta emakumeen arteko ezberdintasuna da pertsonen salerosketaren arrazoi nagusia. Emakume gehienek ez dute inolako eskubiderik bat ere ez.
Aynen itxata. Jodan jartxu. Guardotxa? Ha? Dani bai. Pokio? Nire izena Miren da, Miren Beroz, Hondarribikoa, 30 urte ditut. Eta hemen Nepalenago erakunde desberdinekin voluntario moduan lan eginez. Miren, elkarrizketa hasi aurretik esango diguzu, azalduko diguzu zer den aurpegian jarri diguten punto gorri hau? Bai, puntu hau izena dutika eta jartzen da normalian jendea bedikatzeko. Izaten alda 3. begi bat bezala, babesteko edo. Bai hinduismoan eta bai budismoan, sinisten da babes horretan, adibidez estupan, ere bai daude Budaren 2 begiak eta simbolo infinituana, hori da babesa. Eta hinduismoan ere bai tika hau jartzen da, normalien etxetikan jugun aurretik, edo zeremonia berezitan, protekzioa edo babesa bezala. Esango diguzu zerk ekarri zintuen Nepalera, Miren? Aspalditikan, nire ametxe bete izan duzan jendeak lan egitea, nire aldetikan altzen pixarra jartzia ez, eta nire gurasoek asko maite dute, Nepal, duela 20 urte edo hasi ziren etortzen, mendi maitaleak direlako, eta nik asko bidaiatu dut, eta duela 10 urte Indian egon nintzenean, horrek barrutikan pixkat ikutu ziren, eta nire amets hori jarraitzeko oraindikan gogo hori gehiago piztu zitzaidan. Duela 3 urte nire kuadrillako lagun min batekin etorri nintzen, Aitziberrekin, eta horrela izan zen. Argi izan nuen momentu ordutik, nire tokia, ez dakit betirako edo nire bizitzako etapa garrantzitsu bat hemen pasabarranakala. Eta zer izan zen Nepalera egin zenuen lehenengo bidaia hortan aurkitu zenuena? Konturatu nintzen, parajeak hemen dire zoragarriak, mendia maite dugunantza da paradisu bat, baina batez ere ze bihotz honeko jendea dagoen hemen. Da ohitura zaharrez eta tradizioz jositako lurralde bat, eta da, ez dakit duela 100 urte bezala bizi dire, eta ze ondo elkar bizi diren erlijio guztiak, budistak, hinduistak. Zaila izan zen hona etortzeko erabakia? Euskal Herrian gauza asko, komodidade asko uzten zenituen? Oso gogorra, baina ez komodidade horiengatik. Hori zaila izan zen, ni negolako sartuta ja hango ritmo batian, banakan, nik lan egiten nun banketxe batian, 9 urte naraman lanian, etxe polit bat, gurasoen onduan, nire herrian, Hondarribin, eta nakan bizi modu bat, jendek uste duna dela, perfektoa ez, edo zugutaz espero dutena behintzat. Baina konturatu nintzen bizitza larria dela, azkar pasatzen dela. Eta azkenian jarraitu bat nula nire taupada hori edo nik barruan nakan nahi hori. Eta familiak, kuadrillak, nola hartu zuten? Hasian ez zen errisa izan. Miren ekonomilaria da. Gobernuz kanpoko hainbat erakunderekin lan egin eta gero Nepal ongi ezagutzen du. Eta orain bere erakunde propioa sortzekotan dabil. Bertako emakume gazteei ikasteko aukera emateko. Hemen oso konten sentitzen naiz, oso pozik. Eta 1000 aldiz gehiago hartuko nuke erabaki berdina. Naiz eta oso gogorra izan zen, erabaki hori hartzea, beste 1000 aldiz hartu beharko nuke, engo nuke berdina. Zoriontasuna ematen dizu Nepalek? Bai, handia. Kotu manzulai? Sizor Este moment.
过几天。 Ziakao? Gobernuz kanpoko erakunden munduan sartzeaz gain, ikusi dugu zure etxean familia bat ere osatu duzula. Bai. Norekin? Lehenengo aldiz etorri nintzen onera, ezagutu nituen trekin munduan ibiltzen diren langile asko, ez? Giak, porterrak. Eta onera etorri nintzen bizitzera, bereien errisketara jun, eta ezagutu nuen beraien bizitza nola den, beraien familik, eta horietako batian ezagutu nuen Pabitra. Garai hartan zituen berako 20 urte, eta zagon hor adin batian ikasten jaz dagona, eta eskondu edo eskontzeko nahiak sakana familiak segituan. Bere lurraldetan baratzan lanian, bere lurretan lanian, baina ez dakan inungo etorkizunik, bakarrik aitzen itxoiten abernoiz eskonduko zuten. Orduan bere familiekin hitz egin nuen, lehenengo berarekin, aber ikasteko edo ikasten jarraitzeko gogoa bazakan. Bera baietz esan ziren, eta bere familiakin hitz egin nuen, baietz, denak ados egon ziren, konfiantza bazakaten neregan, eta nerekin torri zanik etxian banuntokia, eta nerekin bizitzera ekarri nun, ekarri nun ez, bera etorri zan. Kan? Biskuit? Janeo? Jane? Ezen bakarrikan hezkuntzan aldetikan, zen beste neska bat. Hitz egiteko momentun ez zuen begitara begiratzen. Barazki juteko erostera ni gabe zen atetzen. Asko lotxatzen zen, bera beti bakarrikan egote zen bere familiekin herrin. Orduan, hiri batera etorri, dena berria, berak sekulazun komun bat ikusi adibidez. Ez dakit 1000 gauza, urko raundia grifo batetikan, sekula. Orduan, etxera etorri eta nik esaten nion, posible zuen igual momentu batean atera, zebet erostera, eta ez, ni gabe ez. Orduan horren ikusi dudan aldaketa hori daramanerekin bizitzen urte eta piko. Aldaketa hori pertsona bezala. Nola hitz egiten diran, inglesare bai asko ikasi du, nola mugitzen dan bere lagunak egin ditu ere bai, niretzako hori da, bani dakadan satisfazio handiena. Nepalgo zure aizpa bihurtu da. Bai. Nire erdian ere aizpa da. Kinabane, Barta garnu baio. Eta emakumeen alde lan egiten konturatu zinen pertsonen trafikoa ere arazo larria dela hemen Nepalen. Informazio faltagatik edo diran behartxoagatik giza trafiko hori oso handia da. Han beraiei galdetuz konturatzen zera, eta non dago zure aizpa edo zure bizilaguna. Ez dakit, indiara juntzan, eta duela 3 edo 4 urte ez dakigu ezer beretaz. Nepal eta India herrialdeen arteko muga zeharkatzea oso erraza da. Toki gehienetan ez dago esi itxurarik duen ezer, ez da oztopo antzik ere. Gainera, biktima askok euren kabuz zeharkatzen dute muga, engainaturik, ustez eta lanera doazela Indiara, non prostituzioan eta lanean esplotatuko dituzten esklabu modura erabilita. Checkpoint batera etorri gara, zer kontrolatzeko? Ia inor autobarruan baiturikote daramaten. Mighty Nepal, gobernuz kanpoko erakundeak 25 urte daramatza pertsonen trafikoaren kontra borrokatzen. Honen moduko errepide kontroletan 40.000 inguru interceptatu izan dituzte. 10 egunean
Hala ere, salerosketaren biktimen herena besterik ez dira hoiek. Poliziaren laguntza dute hemen, ikus dezagun nola egiten duten lan. Kontrol hauetan lanean ari diren emakumeak lehenago pertsonen salerosketaren biktima izan ziren. Egunez egiten dute lan, gauez arriskutsuegia da. Biktima erraz antzematen dute bizipen beretik igarota daudelako. Checkpoint hauetan auto, autobus eta kamioi guztiak gelditzen dituzte. Orain ere susmagarria egintzaile bikote bat eta autobusetik jaitsi dute. Kolpana, esan aldi guzu ze aurkitu duzun susmagarri emakume gazte horren kasuan? Beti bezala autobusean sartu gara eta atzeko aldean eserita zeuden eta oso basu elkarrizketan. Zerbait diskutatzen ari zirela iruditu zaigu. Autobusetik jaisteko eskatu diegu, ondoren banatu eta bakoitzari galdetu diegu, nora doazen, noiztik ezagutzen duten elkar, susmoak betetzen diren argitzeko. Neska kontatu digu Katmandun elkar ezagutu dutela eta mutilaren etxera doala. Mutilari ere egin dizkiogu galderak eta ez dago pertsonen salerosketa kasu bat izan daitekeen susmorik. Pixo, kontatuko diguzue zuen gobernuz kanpoko erakundeak zer egiten duen checkpoint honetan? Our border is open to India. Indiarekin muga zabalik dago eta urtero 12.000 neska baino gehiago salerosten dituzte sexurako eta beste helburu batzuekin. Horregatik konturatu ginen autobus guztiak kontrolatu behar ditugulan neska asko modu honetan eramaten dituztelako. Alegia, autobusez, autoetan, kamioietan, iaz 2017an, 160 neska baino gehiago atzeman genituen kontrol honetan, eta urteko lehen 6 hilabeteetan, 126 neska trafikatzaileen eskuetatik libratu ditugu. Askotan biktimak soilik ez, biktimen familiak ere engainatzen dituzte, eta honen moduko kontroletara euren gurasoekin iristen dira, jakin gabe hori trafikoaren biktima izango direla. Agentziek familiak biktimarekin etortzera behartzen dituzte guri esateko dena dakitela eta etzaiela beren alabei ezer gertatuko. Horregatik batzuetan familiak ere ezagutza gabe nahastuta izaten dira, jakin gabe trafikatzaileari laguntzen ari direla. Eta behin, trafikoan nahastuta daudenean, egoera zailean daudenean, orduan guri laguntza eske etortzen dira. Baina bai, jakin gabe gurasoak ere sarri nahastuta egoten dira. पूजा गरियो रमाइलो भयो नाच्यो गीत गाइयो Dere mantxe janu baio? धेरै मान्छे जानुभयो Nasnu baio? नाच्नु भयो Azkenean, gertatzen dena da behar asko dagonean, nahiz eta familikoak izan, beraiek ere komisio bat kobratzen dute. Saltzen duten jende igual indian dago, baino depredadore hori, erdian dagoen horrek ere komisio bat kobratzen du. Orduan, familikoak ere bai beharra baldin badakate, igualen agertuko da baten bat, izeban bat, sari polit batekin. Esan ez bira, ni indian bizi naiz, eta begira zondo juntzaidan bizitza, etorri gurekin lanera, etorri ara lanera. Orduan, familiko norbait baldin bada gainera, ara juten dira zuzenean. Eta horrek ematen du beldurra, ez? Ez direla mafiak hor misil batekin, oskopeta batekin juten direnak. Da, igual, ezagutzen ez du norbait ere edo bizilagun bat. Claro, azkenean, ez jakintasunak trafikoa hor dagoela eta hori existitzen dela ez jakiteak ahalbidetzen du horrelako tragediak gertatzea. Hori da. Nik beti ez denet ere bai, hemengo pertsonak askotan direla eta neskak oraindik gehiago eta emakumeak ere bai, haurra handiak bezala direla, ez?
ez dakate malizirikan pentsatzeko, eta informazioa ere ez. Orduan, edo zer gauza sinesten dute. Hemen momentu txarra balin badaukazu, 7 seme alaba balin badaukazu eta tipo bat, guain ez daki zenbat, baino lehen, 20.000 rupia $200 jendea saldu zen. Eta beste gauza da, hemen, herri asko badago umeak, giltzurra, bat bakarrik daukatela. Giltzurrunak. Bai, giltzurrunak. Bakarrik daukatela, zergatik bere ama, bere aita, bere amona, bere semea, bere alaba, 20.000 rupia, hori da $200 bezalakoa, dana saltzen dute, zergatik batekin bizi zara eta bestea saldu. Mikel Leizeaga, 53 urte, Legazpiarra. 83an etorri zen lehen aldiz. Ezkonduta dago Nepalgo emakume batekin. Trekking agentzia daramate Himalaiara etorri ohi diren euskaldunen artean erreferentziazkoa. Mikelen ustez, egungo Nepalek ez du zerrikusirik duela 25 urte ezagutu zuenarekin alderatuz gero. Nepal dugu helburu amestua mundu osoko mendizale gehienentzat, tartean euskaldun ugari noski. Everest, Annapurna, Manaslu, Txoyu eta abar. Izen exotikoak irudi, baina Euskal Herrian hitzetik hortzera darabilzkigu, ezta? Gu ordea ez gabiltza Nepaleko gailur beti zuri horietan, azpian den pertsonen trafikoaren realitate beltza ezagutzera ematen baizik. Pertsonen trafikoari buruzko erreportajea egitera etorri gara Nepalera. Urtero irakurri dugunez, 14.000 pertsona inguru eramaten dituzte Indiara, burdeletan prostituitzera edo sasi esklabu modura lan egitera. Egoera ezagutzen duzu? Bai, igual gehiago izango die. Bere buruan dago, lehenengoa pasoa da kamandura jun. Eta han, poliki aurrera jun, ez? Baina hori da, herriko jendea honea etortzen denean galduta dago. Eta gero hori da kartzela bezala, ez? Zergatik, zu alfombra eta irra batean lan egiten balin badezu, 12-14 ordu egunero. Gero ez daukazu indarra ezerrez egiteko. Handiko era. Eta beste egunean, igual 17 ordu lan egingo duzu, $60 hartzeko, ez? Eta hortik, ezin da aurrera jun, Eta normaletan, jendea pentsatzen dute, Indian emango diazu, 10.000. Eta, $10.000 da $100, ez? Eta bere begiak, irikitzen da, ez? Doblea, ez? Berdina. Eta azkenean, trafiko hori da. Ongi etorri, bi aizpak sorturiko ehungintza tailerrera. Erabat ezoikoa da esplotazioari aurregiteko sortua delako. Langileak arazoak izaniko emakumeak dira, eta irabaziak haientzat dira. Gainera, komertzio justua bultzatzen duen lantegia dugu. Sahin duzue sortzaileetako bat, 22 urte inguru ditu, berak ere ez daki seguru. Esklabu modura lan egitetik, zuen negozioa izatera pasazineten, ze helbururekin sortu zenuten tailer hau? Emakume guztiek dituzte arazoak familian, gehienek ez dute hezkuntzarik jaso, horrelako emakumeek ez dute lanik. Lehen, 20 edo 30 rupia izateko senarraren edo familiaren menpe zeuden. Orain soldata dute eta beren kabuz zerbait egiteko aukera. Eta orain beren diruarekin nahi izanez gero, senarbarik bizi daitezke, gogorrak izan eta aurrera egin. Zuekin orain Narini, familia pobre bateko alaba. 14 urte zituela ezkondu zuten. Senarraren familiak oso txarto tratatzen zuen, Narinik baduelako arazoren bat azalean. Senarraren etxetik bota egin zuten, eta Narinik nazionalitatea gizonari eskatu behar izan zion, Nepalen senarrak ematen duelako. Zuk badaukazu Nepalgo nazionalitatea? Ez neukan, baina urtebeteko borroka luze baten ostean lortu nuen. Eta lehen, zergatik etzen neukan?
Lan gogorra izan zen nazionalitatea lortzea. Ezkondutan nengoen, senarraren etxean bizi nintzen. Oso gaizki tratatzen ninduten etxe hartan. Nire gorputzarengatik barre egiten zuten. Senarrak ez ninduen errespetatzen. Nazionalitatea eskatu nionean esan zidan ez zidala emango. Eta Nepalen beharrezkoa da ezkonduta egotea eta senarraren oniritzia nazionalitatea lortzeko. Hiru egun egin dituen etxe atarian zain, baina azkenean eman zidan eta honetorri nintzen, bakarrik bizitzera. Sahinek eta aizpak sorturiko dendan gaude Katmandun. Badituzte 2 tailer inguruko herrietan. Hemen alfombrak, boltsak, pasminak, bitxiak eta abar saltzen dituzte. Shahinen aizpa Nasrim kanpoan dago, ez du harremanik familiarekin, tradizioari aurregin ziolako. Shahinek berak dio, herrietan emakumeek ez daukatela bizimodurik, senarraren familiak agintzen duenetik kanpo. Hemen bigarren bizitza bat bizitzen ari naizela sentitzen dut. Nire herrian egongo banintz, 2 edo 3 seme-alaba izango nituzke. Libre, independiente eta zerbait egiteko aukera dudala sentitzen dut. Nire familiak ez du nire erabakia errespetatzen, nire herrian ere ez naiz errespetatua sentitzen. Jendeak ez du ondo ikusten ezkondu ez izana, gizartearen arauak jarraitu ez izana. Hala ere, nire esperantza da, egunen baten norbait esnatuko dela eta zerbait aldatuko dela. Eta zerbait aldatzen denean, sentitzea, balio izan duela 1000 aldiz ere egindakoa egin izanak. Tailerretan telaz eginiko konpresak egiten dituzte, eta ondoren kanpainak ere, eskolaz eskola, hilerokoa zer den azaltzeko. Nepalen izugarrizko kutsu negatiboa dauka hilerokoak. Hilerokoa etorri zitzaidanean oso beldurtuta nengoen, minbizia nuela pentsatu nuen. Prakak aldatzen une oro, ez nuelako kulerorik erabiltzen. Egun bateko kontua izan zen, urrasko edan bainuen. Eta hurrengo hilabetean berriro gertatu zen, eta orduan pentsatu nuen, zerbait egin behar dut, norbaiti esan behar diot, eta amari esan nion. Eta berak erantzun zidan, normala da, denoi gertatzen zaigu, eta lasaitu egin nintzen. Eta bera kulero bi erosi zizkidan. Adibidez, lehenengo hilabetekoa jesten zaienean, emakumea joan behar dute 7 egun oianera, batzutan 7 egun, bestatutan 10, segun. Herri bakoitzen otxura desberdina dira. Oianera bakar-bakarrik? Bakar-bakarrik. Aian 10 urte edo 10 urte baino gutxiagokin? Bai, normalian 10, 11, 12 urtekin lehenengo hilabetekoa jesten zaietenean, eta kriston beldurra pasatu dute. Beraiekin hitz egiten dezunean, eta nola izan zen esperientzia hori? Esaten digute, komunera junta ikusi hilabetekoa iritsi zaiela, eta negarrez jarri. Inork ez die asaldo, ez etxian, ez eskolan, ez inon, zer den hilabetekoa. Orduan negarrez hasi, eta badakitena da ez dela zebait ona. Badakite egin behar dutena. Badakite oianera joan behar direla, edo beste batzuen kasutan ikuiluan sartzen dira, eta 7-8 bat egunan pasatzen dituzte lehenengo hilabeterokoan. Gero 7 o 10 egun horiek pasatzen direnean, behian pixartu, gainetik bota, eta orduan berriz ere bueltatzen dire beraien bizitza normalera. Baina gero hilabetero berriz ere, beste 4 edo 5 egun arau zorrotz hauekin. Sukaldean esartu,
janaria zikutu, etxeko ezin ikutu, kanpoan lo eginez, zer gertatzen da? Honen ondorioz, neska asko eskolara ez dira juten, hilabetero 4-5 egun. Azkenian urtean egun asko dira. Zer gertatzen da? Berriz ere neska askok eskola uzten dute. Eta eskolara juten direnak. Zatikan lurralde horietan eskolara juten direnak ez dira asko, egia esan. Baina juten diren horiek ere martxa galtzen dute. Eta berriz ere diferentzia neska eta mutilen artean kristona. Emakume batek hilabetekoa dakanean restrikzio pila bat ditu. Adibidez, gauza asko ezin ditu jan, ezin ditu animaliak ikutu, ezin ditu zuhaitz frutadunak ikutu, sukaldera sartu, beste eskutik zerbait zuzenan hartu, beste pertsonak ikutu, eta etxe barruan lo egin ere ez. Orduan, herri txiki horietara jute zarenean mendebaldean ikustituzu txaugotak. Txaugot dira buztinezko etxe txikitxo batzuk. Ez da legala, lehen urtetik gobernua ari da saiatzen honekin bukatzea, eta ilegala edo da, baina oraindikan horren urrutiko lurraldetan ezin da kontrolatu. Orduan, etxe txikitxo horietan gaua pasatzen dute. Batzutan neska bakarrik, 4, 5, 6, segunten inguruan zenbat dauden hilabetekoakin. Neguan hotza handia egiten du, beraien zu txikia pizten dituzte barruan. Altura txiki-txikiko etxetxoak dira. Orduan hor sartzen direnean lotara, 4, 5, 6 neska, eta zu txikitxo bat egiten dute hor berotzeko, batzutan hil egin daitezke ere bai. Eta sinistezinak diruditen ohitura horien aurrean, zu bezalako pertsona batek zer egin dezake. Ze, klaro, Nepalgo herri galdu batera hondarribitar bat azaltzen da. Bai. Eta esaten diezu, horrelakoak ez direla egin behar, ez dakiz sinesgarritasun deukan horrek. Miren hondarribitarra inoiz ez da jongo esatera zer dagon ondo edo zer dagon gaizki. Sentitzen sorte asko dakadala, herrisketara juten ezenean ateak irekitzen dizkidate. Eta uste dut, beraien etxera juten banaiz, nik ere bai beraien arauak jarraitu behar ditu dela. Askotan sentitu naiz hor dilema batean, ez? Jo, hain ez saiatzen hau aldatzen, eta ni ere bai horren praktika hau jarraitu beharra, baina ni baldin badakit hori ez dutela onartzen, nor naiz ni beraien etxera sartu eta aurkakoa egiteko, ez? Orduan, uste dut, hola jasotzen baizutela, zuk ere bai erantzuna esan behar dela ez bat gehiago bezala eta beraien arauak jarraitu. Nik kontatzen didaten nire lagunei, ez den didate, baina ez diren teratuko, ez esan? Baina ez da horren erresa. Lehenengo gauza, komunak ez daude barruan hemen bezala. Komunak ez dira asko. Ez daude basurikan ere ez. Orduan oso erresa da ikustea hilabeteroko dakazula. Orduan uste dut, saiatzea hori gordetzen eta gero tragutxar bat edukitzea edo norbait ere molestatzea ez duela pena merezi. Han nagoen egunetan beraien arau horiek jarraitzen ditut, kanpoan lo ez dut egin behar, baina bai adibidez ura aparte jartzen dute, eta hor hortza garbitu, dutxatu, sukaldera ere zinez ni ere sartu, hilabetekoa baldin badakat, eta bazkaltzeko trastoak eta denak ere bai aparte garbitzen dira. Baina nire aldetikan hori da nik egiten dudana. Edo ez dire inorek eskatu ere hori horrela egitea, baina iduritzen zait errespetatzeko gauza zailak ez direla niretzat ere, eta bereiek ere hola eroso gongo direla. Orduan. Egunotan, Nepalgo emakumeak Tish izeneko jaialdia ospatzen ari dira. Hinduismoaren jai erlijiotsua da. Ezkontza zoriontsuak, oparotasuna eta familia baloreak ospatzeko. Gorriz jantzirik, adin guztietako emakumeak Shivaren tenpluetara abiatzen dira, kantuan eta dantzan. Gorria emakumeen kolorea da eta boterea simbolizatzen du.
bizitzan 15-16 urtekin eskontzea da gauza normalena. Nor juten da ara, hori kontrolatzera. Cuando una mujer se casa, la palabra en nepalí pertenece a la familia del esposo. Pertenece, la palabra es pertenecer. ¿Me explico? Y deja a su familia y se va a vivir con la familia del esposo. Y ha de servir, y ha de vivir, y ha de respetar las normas de la familia del esposo. Y para una mujer en Nepal el esposo es fundamental, fundamental. Tener un esposo, tener a alguien a quien querer es fundamental. ¿Por qué? Porque una mujer viuda, aparte de que ha perdido el esposo, se ha perdido su punto de referencia, aparte de estar alejada de la sociedad, porque en general la sociedad considera que la culpa de la muerte del marido ha sido por ella, porque no ha sabido cuidar, porque no ha rezado bastante, porque es una cultura también muy religiosa, por sus historias, pues entonces la culpa es de la mujer. La culpa siempre es de la mujer, ¿vale? Entonces se encuentra la mujer con 3 hijos y dice, bueno, ¿y ahora qué hago? ¿Vale? Porque no me llevaron a la escuela. Estoy hablando de gente pobre, cuidado, no de gente rica o de gente media. Esta niña, como que no había dinero, no pudo ir a la escuela, por lo tanto no sabe leer y escribir. Por lo tanto no puede acceder a un buen trabajo. Y se encuentra esta mujer sola con 3 criaturas. ¿Qué hago? Duela 18 urte Bartzelonatik etorri zen Toni. Nepalgo emakume batekin ezkondua dago eta alargunen etxea daramate. 7 euro terdi kobratzen dute alargunek pentsio. Tonik dio berak sorturiko fundazioan laguntza eta babes zabala jasotzen dutela Euskal Herritik. Zeintzuk dira emakume batek Nepalgo gizartean aurkitu aldituen oztopo zehatzak. Adibideak jarriko dituzu? Está mal visto que una mujer se vuelva a casar. Una mujer viuda que se ha casado, está mal visto que se vuelva a casar. Esto ya de entrada, porque claro. Segunda dificultad, nadie se va a casar con una mujer que tenga hijos de otro esposo. ¿Para qué voy a tener que alimentar a hijos de... ¿Me entiendes? Esta es la segunda dificultad. Y la tercera dificultad que puedo ver es ser una mujer desamparada. O sea, en muchos casos esta mujer viuda va a trabajar y no la pagan a tiempo. No la pagan, porque ¿quién la va a defender? No tiene defensa, está sola. Eta alarguna den gizonezko batek, zailtasun horiek aurkituko ditu? No, en absoluto. Un hombre que sea viudo, según me dicen, al cabo de un mes ya le han encontrado esposo. Somos nosotros los que realmente tenemos toda la verdad. A nosotros nos choca muchísimo cuando ves a una mujer o a una niña que no están a las mismas condiciones que un hombre. Y no me gusta, claro que no me gusta. Pero es su sociedad, entonces lleva tiempo. Yo no puedo aquí venir, no, lo estáis haciendo mal. Lo único que puedo es apoyar, e intentar apoyar a estas mujeres, a estas niñas que puedan avanzar, que tengan medios, que puedan ser enfermeras, que puedan estudiar, que puedan ser médicos. ¿Me explico? Que avancen. Zuekin orain Rita. Erizaina da Katmanduko izen handiko eskola pribatu batean. Lehenago baina kamlari izan zen. Alegia adin txikiko neskamea gizon aberats baten etxean. Hain zuzen ere, Ritaren aitak lantzen zituen lurren jabea zuen ugazaba. Neskame lanari esker esaten zion aitak. Ritaren nebarrebei ezitzaien jatekorik falta izan. Neba arreba asko ditut, eta familia pobre batekoa naiz. Aitak ez du lurrik, eta lurrik ez duenak jatekoa izatea zaila da. Horregatik lurjabe batengana bidaltzen dira alabak, trukean bere familiak lantzeko lurrak izan ditzan. Horregatik uste dut aitak ni kamlari bidaltzeko erabakia hartu zuela. Familiak jatekoa izan zezan. Nolabait ematen du, gurasoek hartutako erabakia justifikatu egiten duzula. Ez zaude haserre eurekin? Ez, nik ez nuen etxe hartan jarraitu nahi, baina aitak gogoratu zidan nik kamlari izateak nire familiaren ongizatea bermatzen zuela. Niri esker, nebarrebek zer jan zutela. Eta horregatik nik kamlari jarraitu behar nuela. Etzegoela beste aukerari gogoratu zidan. Ni haserre nengoen, baina aitak eskatzen zidan jarraitzeko.
Hemen duzue kamlari edo adin txikiko neskameen erreskatean buru belarri ari den Nepal Youth Foundation erakundeko arduradun nagusia, Raju Damala. 18 urtean 13.000 kamlari askatu dituzte. Esklaboak diren neskameak askatzen 12 urte eman dituzu, Raju. Nola egiten zenuten? Atezate joaten zineten, jabeei eskatzen zenieten neskak askatzea, gurasoak ere konbentzitu behar zenituzen, zein zen prozedimendua? We went to door. Atezate joaten ginen kamlarien gurasoen etxeetara. Lehenengo zehaztu genuen zenbat kamlari zeuden eta zein etxetan zeuden lanean. Ondoren lurjabeen etxeetara joaten ginen libre uzteko eskatzera. Gurasoak ere konbentzitzen genituen, esaten genien, deitu zure alabari etxera etortzeko, eta guk lagunduko dizugu. We will help you. Neskak boteretsuenen etxeetan egoten ziren, represaliarik jasan behar izan duzue? In some cases, kasu batzuetan bai, mehatxatu egin gaituzte, baina ez dugu beldurrik. We are not feared. Gogorren egin zaizun esperientzia, zein izan da? Well, for myself, it was one case in Kathmandu. Niretzat, Kathmandun bizi izandako kasu bat. Myself to rescue a girl. Neska bat erreskatatzera joan nintzen eta etxera sartu ginenean kamlaria zuen emakumea 10 gizonekin agertu zen. 10-12 people. Eta lortu espazuten ere ia jogintuzten. But they didn't do it. Esan genion, egiten baduzu poliziarekin harremanetan nago eta berehala deituko diot. I have connection with the police. I'll immediately call the police. Sinestezina da 2018 urtean oraindik olako zabe gertatzea, ez? Ta lotxagarria dela. Baina ulertzen duzu hasian ez den duzunagatik. Familiari dako errespetu bat eta familia da garrantzitsuena. Orduan neska horrek jaketen badu bere lana horri eskerrak familiak egoera hobea dakala edo lurra jaso ditula egingo du. Bizitza sakrifikatuko du. Hori da. Bere bizitza sakrifikatuko du familiagatik. Neska horiek, kanpora joeten diren mutilak, ezer jakin gabe beste lurraldetara bidaltzen dituztenak, familiangatikan egiten dute. Eta familia da beraientzat lehenengoa. Hemen neska bat edukitzea, alaba bat edukitzea, esan nahi du gastu bazarela etxetikan jun arte. Zuk etxenengo dezu jan, lagunduko dezu ere bai lan egingo dezu, baina familiantzat da ez duzu diru sarrera bat ekarriko normalian, kasu hauetan saiatzen dira neska lanera jute, baina normalian ez da diru sarrera bat izango neska bat, izango da gastu bat. Mutilak ordia lan egingo dute kanpoan, soldata ekarriko dute, eta gainera beste neska batekin eskontzen direnean, beste pertsona bat etxera, buhari bat, lan egiteko. Alabak ez dira errenta beraz, etxetik joan aurretik. Maiti Nepal Fundazioaren egoitza nagusira etorri gara. Maiti Nepali esker ikasketak egiten ari diren ume hauek, kasu gehienetan edo umezurtz dira, edo erreskatatuak izan ziren trafiko sareen atzaparretatik. Edo biak noski. Maia izeneko gazteak 20 urte ditu orain, 14 urte zituela bahitua izan zen. Kathmandura ailegatua zegoen lan bila eta hotel batean hasi zen, baina gero engainaturik Delira eraman zuten eta bertan 3 hilabetez sexua izatera behartu, egunero 6-7 bezerorekin. Ram Maiaren aitak hitz egingo digu, amak ez du nepaleraz hitz egiten. Gurekin izateko haien sorterritik irten, 2 ordu zoinez egin, eta beste 6 autobusean eman dituzte, bizi diren iparraldeko Nuwakot herritik hiriburura ailegatzeko. Nekazal familia handi eta pobre bateko alaba zaharra dugu Ram Maia, esan bezala egun 20 urte dituena.
Maiti Nepal egoitzan bizi da orain. Oso gaizki sentitzen naiz gertatutakoarengatik eta gure alabaren lagun guztiak ezkonduta daudelako, seme alabak dituztelako, beren bizitza antolatu dutelako. Gure herrian neskak 16 eta 17 urterekin ezkontzen dira eta arramaia ez dago ezkonduta, ez du bere familia osatu. Ama bat ondoren, zuekin Sabina Tamang neska gaztearen ama. Alabak ikasketak oso gazte utzi eta eraikuntzan hasi zen lanean. Diru gehiago eta baldintza hobeetan lan egingo zuela esanez, Indiako hotel batera joatea eskaini zioten. Indian baina prostituzioan lan egitera behartu zuten. 25 bezerotik gora izaten zituen egunean. 2 urtez izan zen bertan, bezero bati esker aldegitea lortu zuen arte. Indian zela, Sabinak bazuen amarekin harremana, telefonoz. Amak argi du, alabari gertatutakoak bizitza hondatu diela. Izan ere, izan zuen bularreko minbizia alabaren bahiketari leporatzen dio. Telefonoz deitzen zidan egunero negarrez. Bea jo nuen, ni ere gaixotu egin nintzen. Hogeita 3 urte ditu Puya Parillar gazteak. Familia txiro batean jaio eta gurasoak istripu batean galdu zituen. Bera eta bere neba umezurtzegi batean zeudela hartu zituen izeba batek. Mutilari ikasteko aukera eman zioten, baina Puyari ez, eta izebak Indiara bidali zuen neskame. Hartu zuten etxean tratua etzen ona eta alde egin zuen 4 aldiz ahalegin du ostean. Pasio duen ezkero, musika ikasketak egitea du amets. Platerak eta etxea garbitu, etxeko aurrak zaindu eta jaten eman. Etxeko lanak egiten dituen. Hori zenbat diruren truke? Soldatarik bazenukan? Dirua baino gehiago eskolara joan nahi nuen. Abeslaria izan nahi dut eta horretarako eskolara joan eta ondo prestatu nahi nuen. Baina ez zidaten uzten. Goizean goiz esnatzen nintzen, goizaldeko 4etan sarri. Eta iluntzean berandu arte egiten nuen lan. Egun osoa ematen nuen lanean. Horregatik ezin nintzen eskolara joan. Punam Tapa izeneko neskak 22 urte ditu. Katmandun lanean ari zen jatetxeko bezero batek Mumbaira joatea proposatu zion. Gizonaren arrebak konbentzitu zuen, Mumbain bizitza ona izango zuela esanez. Heltzean gizonak neska bakarrik utzi zuen bere zain etxe batean. Baina gizona etzen inoiz itzuli eta etxe hura prostibuloa zen. 12 urterekin Punam 15 bezero hartzera behartzen zuten. Uko eginezkero zigarro edo kable elektrikoekin erretzen zuten. Punam, zer uste duzu dela salerosia izatearen parterik mingarriena? Zerk egin dizu zuri min gehien? Pertsonen salerosketaren biktima izan garen ontzat mingarriena da ezin dugula kontatu saldu egin gintuztela. Torturatu egin gaituzte edo gehiegikeriak pairatu ditugu, baina ezin dugu hori aitortu. Estigmatizatzen gaituen gizartearen gandik eskutatu egin behar gara, hori da mingarriena, eta horrek bizitza oso zaila egiten du. Bixou, zergatik Nepalen, zerk errazten du pertsonen trafikoa hain zabalduta egotea herrialde honetan?
Politikak egiten dituzten guztiak gizonezkoak dira, eta gizonen betaurrekoekin bakarrik ikusten dituzte emakumeen arazoak. Politikak egiten dituztenen artean ez dago emakumerik, horregatik agian emakumeak beti bigarren mailako herritar gisa tratatzen dituzte. Arazoaren aurrean, Nepalgo gizarteak nahiago izan du beste alde batera begiratu? Bai, badirudi nepaldarrek arazoa ezagutzen dutela, orokorrean ari naiz, baina arazoa ezagutzen dute. Baina pentsatzen dute, hau ez da gertatzen nire etxean edo auzoan, oso urrun gertatzen den zerbait da. Neska txiroen artean gertatzen dena. Modu batean, ez dugu onartzen gure gizartean, gure herrialdean gertatzen ari dena. Benetako krimena da, giza eskubideen urraketa, tortura, gehiegikeria. Gobernuak plan batzuk onartu ditu. Pertsonen salerosketaren kontrako lege sendoa dugu, baina hutsuneak daude implementazioan. Hutsuneak jazarpenean, ikerketan eta legea indarrean sartzerako orduan. Beraz, gobernua zerbait egiten ahalegintzen ari da, baina ez da nahikoa. Uste duzu, emakumearen zapalkuntza dakarten ohitura hauek direla pertsonen trafikoaren atzean dagoen arazo nagusia? Pertsonen trafikoa da beste arazo bat, baina nik uste lotura badagola hezkuntza falta eta pobrezia horrekin, ez? Azkenean pobrezia horrek egiten du hezkuntza ez dela iristen, ez dagoela espiritu kritiko bat, orduan dena sinisten dute. Namaste. Untza, kokrako masu, sade keji? 1.5. No, sade, half. Das better? Azut China. Potsi. Potsi? 10 rupia. Nepali buruz egiten duzun deskribapenagatik, honek beste mundu bat dirudi, beste planeta bat. Bai. Hori da bilatzen zenuena? Argi utzi nahiko nuke ere bai, jasotzen duguna, ematen duguna, baina askoz ere gehiago dela. Nik uste barruti betirako aldatzen izun esperientzi badala, eta ez da esperientzi bat, azkenean da lana, baina pertsonekin lana. Eta barruti nola aldatzen dizun, eta arazoak beste perspektibatetik nola erakusten dizun hartzen, hori niretzako da gehien balio duena. Eta jendeak galdetzen hauenean nolakoa da Nepal. Nik uste dut etorri behar dela, hori sentitzeko eta hori ikusteko. Nik beti ez dut dela hitz gutxitan beste mundu bat. Da beste burbuja batean sartzea bezala, beste mundu batean sartzea bezala, eta etxeko komodidadiak faltan botatzen dira? Ez, azkenean ohitutzen zara denara. Lo egin ohi batean gogorragoa, ura batzutan eduki, beste batzutan ez, elektrizitatea ez dakit zure bain estorriko den juten denean, gauza horietara ohitutzen zara, baina etxekuak eta hori da kanpoan zaudenean gehien faltan botatzen zuena.